etor ginen Elorriora, eta orduen aita etorri zan. Ni akordatzen naiz Bilbon nire anaia, sartxu ego zan, ni baino 3 urte zaharragoa, eta jute zala, egunero jute zan, Zamuriora esnetan. Eta harek esate zion, gau, aibibi bat, hola txekun naiz, hola, bueno, ba, etzan itezala. Ja, Bilborra pasau zabala, claro. Zamudio, oinez jute zan, esnetan. Hori aukeratzen nahi, behak esan da, nik egiten nu, nik jolastu beste lagunakin, Bilbon, Eta gero ona etorri zinaten nien? Gero aitea etorri zan, behiakin, han igurixako batzuk erue bezen behiak eta erue bezen Elorriotik eta etorri ziren oinez. Ekarri bezen behiak eta oinez ekarri bezen Bilbotik. Eta orduen erean naixabe zarrena haiekin etorri zan, hori, akoratzen naiz, eta gero gu etorri ginean, eta ezer etxien, nola dana utzizun aitakan kamioen, eta ni akoratzen naiz nire aizpak esan zion amai, nik ikusiet neska bat, nire soinekuekin. Eta esan emerdiot, ez izan ezir, esaten zion gure amak, ez izan ezir. Eta gero, baita etorri zan, aguazila, Elortxuko ziren, karlistak. Eta gure ame esan zion, hau etxia oso zaharra da. Eta orduen honek dauka, Kanpo Santuen dauka zabat, Panteoia. Panteoia. Eta orduen etorri zan, aguazila, eta esan zion gure amai. Nahi baldin mezue gorde Panteoia, 500 pesetas, tenéis que pagar. 500 pesetas, yo no tengo 500 pesetas. Pues ya nos enterrarán, sanción. Oye, eta gaina akordatzen naiz, nola sanción, tan amigos que erais de mis hermanos, y ahora me vienes con esas. Hemen ziren tanik lagunak eta batakarristak eta bestiak,